Alde batetik, atzeraldi ekonomikoan gagoz eta krisialdia gogor jotzen ari da gure ekonomia eta dudabarik azken hamarkadan bizi izan dugun egoera zailena dela. Zerga itunduen bilketak behera egin da eta 2016 urteko mailan egongo gara. Beraz, guztira, Bizkaiko Foru Aldundiaren beraren kudeaketa aurrekontuak, langileen ondoriozko gastua barne, behera egingo dau. Aurreko ekitaldian, baino 123 milioi euro gitxiago. Hala eta guztiz be, Bizkaiko Foru Aldundiak gizarte ekintzari, enpleguaren sorrerari eta inbertsio publikoari emango dautxe lehentasuna 2013ko aurrekontuetan. Gitxi gora bera, 178. Aurrekontuen detaileak ezagutu baino lehen, datu batzuk azpimarratu gura dodaz. Aldundian soldatak izoztuko dira. Zor publiko berririk ez da igorriko. Neurri barria, Bilboko Sabino Aranako bidezubia eraitsiko da 4 milioi euro. Eta doikuntzen artean 2 neurri azpimagarriak. Alde batetik, adinekoentzako bidaia plana aldi baterako etenda geratuko da, eta kirol profesionalerentzako laguntzak kenduko dira, bai atletik, bai Bilbao Basket eta bai txirrindulari taldeari.